kaixo, egunon danori. Eskerrik asko ekitaldiko antolatzaileei. Eskerrik asko jardunaldiak antolatzeagatik eta ere guri gonbidatzeagatik. Claro. Begira, orain bigarren hizkuntzako munduan sartuko gara. Eta dena ondo balo, ikusiko dugu. Esan dudan ez moduan, laugarren, DBH-ko laugarren mailan sartzen gara. Nik ez dakit zer egiten dudan hemen. Zeren, hain gauza politak egiten duzu ez danok. Eta ni etorri naiz kontatzera gauza arrunt batzuk. Nire klasean egiten dudana. Eguneroko lana. Hasiera baten, nereak esan ostenean, bigarren hezkuntzakoa zerbait prestatu eta bai, ausartak izan behar gara. Ze gure lana, eguneroko lana niretzat importanteena da. Eta ausartu behar gara erakusten be bai. Igual ez da izango dizdiratua, ez da izango banbalinan egoteko moduan, bai oso emozioaz egiten badugu, nik horrela izendatu dut nire lana, musikarekin emozioaz biziz. Uste dut emozioarekin eta indarrarekin egiten badugu, naiz eta importantea edo polita edo zoragarria, wow, ze pasada zen lan izan dan. Igual ez da izango, bai guk egiten badugu klasean eta benetan egiten dugun lana, osea, ikusten dutzu edaz, holan, arpegiak eta esaten dut zorionak tan hori. Egunero egiten dugun lanagatik. Eta atera behar dugu lan hori. Atera behar dugu eta erakutsi gure artean konpartitzeko eta oso lan seguro interesantea eta bueno, pues polita be bai. Uste dut lehen aldiz hartzen dela bigarren hezkuntzako esperientzia bat, ez dakit seguro, eh? Ze ni beste batzutan etorri naiz eta beti lehen hezkuntzetara zuzenduta izan da, ezta? Bueno, pues bigarren mailan 12 urtetik 16 urtera sartzen gara. Oso adina komplexua, esango dugu. Komplexua, eta, bueno, niretzat interesantea. Nera behar dira, eta interesantea. Begira, nire bizitza profesionala, ni mekean, espainaldean, hasi nintzen, klaseak ematen, bigarren hezkuntzako institutuetan. Gero meketik autonomia ezberdinetan, gero katalanez hitz egiten zen komunitateetan bai, katalanez hitz egin behar. Gero hemen euskeraz ere, orain A ereduko instituto baten dago, orain erderaz. Eta urrengoa ingelesa izango da, eta presnago ikasteko da, bai, ingelesa zergatik ez. Bueno, asuntoa zer da, nerabe artean bizi naiz, eta oso gustora nago, benetan, oso gustora, bueno, eurekaz nabilelako eta oso gustura ere musika egiten dudalako. Gaur hemen ikusiko duzuena ez da benetan, ez da beste munduko gauzarik, bai nire lana da, gure lana da, eurek nire ikasleak etorri dira eta atzean dagoz. Denak ez dira etorri, bakarrik batzuk etorri dira eta gero ikusiko duzue eta zinaz, konpartituko dugu esperientzia hau. Bale, zuentzako izango da, gainera. Ez dira etorri danak, bai ez dugu egin selekzio bat. Oda, eskara onenak etorri, ze nik horretaz ez dut zinezten. Guk egiten dugun lana, danotzata, bale? Aukera berdinak daukaguz, danok mailakatzen dugun lana, eta danok daukagu beste beti lekutsu bat. Etorri gara batzuk ziren maiatzan badakizua institutoetan, oso, leku guztietan, fetxak bereziak dira, eta orduan bakarrik atera dira batzuk. Bai, ez dugu selezionatu. Etorri dira, aleatoriak, bale? Osea, ez dugu erakutsiko onena, politena, zorakarriena, ez, egunerokoa, bale? Bueno,
Bueno, pues ziklo bat bukatzen da, aurre hezkuntza, ongi etorria ematen da, gero lehen hezkuntza, garatu, eta bigarren hezkuntzan, ja laugarren mailan, agur esaten dugu, gure eskutik baiokuz, jazta, bukatu da, bigarren hezkuntza, oi, hezkuntza derrigorrezkoa, akabo, jo, que responsabilidades, que pasara, akabo, eta zer egiten dugu, gero ja mundu laboralera, edo parora, gero beste batzuk batxillergora, eta beste batzuk ziklotara bai askotar, asko parora joango dira, edo mundu laboralera. Responsabilitate handia, zertarako ikasiko dute musika, zertarako musika instituto baten. Bueno, pues, niretzat, institutuak ez dakit, erakusten edo eskaintzen diguten eszenarioa musika erakasteko, oso interesantea, euren formakuntzan laguntzeko, eta ikasle guztiak elkartzeko. Eta lan proiektuak aurrera eramateko, pues, eszenarioa ezin hobeagoa. Horregatik nik planteatzen dodaz, lan proiektuak momentu honetan. Holako hezkuntza globala adierazteko. Bueno, gaur egun, inguratzen gaituen musika, bueno, saturazioz, osea, dana inguratuta musika erekin dago, gure ikasleak horrela dabiz, eta eurek institutura etortzen dira, pentsetan musika horrela dala. Bai? Askotan, musika saturazio honek, onurak ekarri beharrekotan, negatiboki irautzen du. Zeren, denok pentsatzen, komunikabideetan, musika kalitatearen eza zabaltzen delako. Eta gure lana da, pues, bueno, pues, musika beste era batera, edo beste ikuspuntutik ikusteko edo erakasteko edo bideak zabaltzeko. Bueno, musika kulturar loan sartzeko, ez dugu Bach edo Mendelssohn edo olako musika nagusiak, pues, zaiatu edo entzun behar, ez? Zer esan nahi du musika kultur arloan sartzeak? Bueno, pues, musika pentsatu, musika bizi, musika ez dakit, gaitasunak ematea, musika beste da batera ikusteko. Musika beste era batera ebaluatzeko, musika beste era batera gozatzeko. Eta hori izango da gure lana laugarren maila. Bueno, nire institutoa, hau da Bertendona, ez dakite ezagutzen duzuen, Bertendona. Bai? Bueno, Bilbo erdian dago, en la milla de oro, esaten dela. Eta, bueno, naiz eta en la milla de oro egon, begira zelako datuak daukaguz. Bueno, 680 ikasle, ia 170 atzerritarrak, beldurtzeko datuak dira. 26 herrialde desberdinetakoak, 26 herrialde desberdinetakoak, 115 ijitoak dira, 22 talde daukaguz debeatzen, 8 talde batxilergoan, eta, bueno, hori guzti hori esateko A eredukoak direla, A ereduak, eta askoz A ereduan ez dakite hitz egiten erdera ondino. Gaur nirekin etorri diren batzuk, etorri berriak dira, eta justo dakite esaten hola, buenos días, justo. Eskola desfasea adierazgarria,
handia, talde heterogenea, heterogeneoa, indartze programa guztiak daukaguz institutoan, oso instituto berezia da, eta bueno, hau ez da negar egiteko modukoa, bakarrik datu realak dira, eta azaltzen dutzuet jakiteko non mugitzen da izen, bale? Bueno. Orain, bueno, pues, kokatuko dut DBH-ko pues, datu batzuk emango daz. Amasei urtera doa, eskuntza maila hau. Lehenengo maila, bigarren maila, hirugarren maila eta laugarren maila. Vale. Lehenengo, bigarren eta hirugarren mailan ordu bat, saio bat, izaten da. Eta laugarren mailan hiru ordu, zen hautazkoa da. Orduan horregatik nik finkatu dut aurkezpen hau laugarren mailan, zen hiru ordu, hiru sesio edo hiru saio laugarren mailan, ja, pues, lengua edo matematikako modukoak garela ja. Vale? Horregatik aukeratu dut laugarren maila. Ja zeo zer gara, ezta? Hiru ordu, hiru saio astero konparatzen bagara, pues bueno, ja zeo zer gara. Hitz egiteko modukoa da. Vale? Bueno. Eduki multzoak kontutan aurkitzen dugu beti, entzumena, interpretazioa, testu inguruak, musika eta teknologiak da. Kurrikulumean agertzen diren eduki multzoak, laugarren mailan, vale? Eta hauek kontutan eduki behar dira. Bueno, ni proposatzen dudana da, bueno, lan proiektuak. Bueno. Lan proiektuak musika globala moduan sartzen da institutoan, edo sartzen dugu gure institutoan. Klasea, musika klasea, espazio zabala delarik, dana sartzen da musika. Arlo arteko ikuspuntutik sartzen dugu musika. Ikasle guztiak elkartzeko, hori da gure ardatz nagusia. Edukiak lantzeko, prozedura ikuspegi batetik landuko duguz. Eta musika edukiak aitzakiak izango dira, objektibo bat lortzeko edo proiektua lortzeko. Bideak izango dira proiektuak lortzeko. Kohesio elementu bat, bale? Bueno, hemen ikusten duzuenez, proiektu batzuk, hauek klasetik kanpo, Ezke egiten duguz klasean barruan proiektuak, eta gero klasetik kanpo beste ekintzak ere antolatzen dira institutotan eta parte hartzen dugu. Hemen daukaguz, nire ikasle hoiak, batxilergokoak, eta musikara etortzen dira, esan ez, amaia, antolatu behar dugu ekintza bat, gure festa, eta nire laguntza, bueno, ezke, bueno, a ber, musika gela da musika zabala. Eta han aurkitzen gara denok, institutoko denok, zientziakoak, letraskoak, denok, etortzen dira, ara lantzeko, bale? Nirekin hitz egiteko, euren artean egoteko, eztabaidatzeko eta, bale? Bueno, pues hemen daukazu ez, argazki batzuk, nolakoak diran, oso guapoak ateratzen dira. Eta, bueno, zertarako edo zelan egiten dugu lan proiektuetan? Bueno, pues, integrazio lana lortzeko, integrazio funtsezkoa da. Ikasle guztiak elkartzeko proiektu bat aurrera eramaten dugu. Hori da guretzat importantena, integrazio lana. Balio emozio eta esperientziak lantzeko ere erabiltzen dugu. Pentsatzeko buru antolatzeko, zeren gero, etorkizunerako oso baliogarriak izango dira. Gaitasunak lantzen dugu denbora guztian, gaitasunak. Gai izan berrera, zehozetarako proiektu bat aurrera eramateko. Kasu honetan, musikako proiektu bat edota. Aurreko plangintza, trebetasuna eta hobetzeko grina lantzeko, euren formakuntza lantzeko, funtsezkoa da, bale? Norberaren autonomia lantzeko. Bueno, horrela, metodologia. Proiektuen bitartez lan egiteak zer implikatzen du? Bestera batera lan egitea, ohizko metodologiak ez erabiltzea. Hor ikusten duzu ez bi argazki eta argi dago. Batzutan, sartzen dira nire gelara beste irakasle batzuk, eta
Eta esatu azte, uff, ze zarata dagoen hemen. Eta izkezta zarata, nik esaten dut duen. Da, lanaren soinua. Eta ninaz irakaslea, hori argi dago, ez dago zalantzarik. Ninaz azken arduraduna. Eta disziplina fundamentala da. Denok lantzen dugu, bai, disziplina ez du esan nahi aspertzeko klase batean, bale? Disziplina bai, bai, disziplina lantzeko, lan bat aurrera ateratzeko, ez dakit ideia hori ondo ulertzen da, bale? Bueno, pues beste da batera lan egiten dugu, metodologia guztiz aktiboa, eta edukiekin lotuta, pero bai, beti hortik hartuta zabalduz guaten gara, gaiak, gaitasunak lantzeko. Bueno, guretzat, arrakasta ez da lan marabilloso ateratzea, guretzat arrakasta da eguneroko lana, hori da arrakasta, eta hori errepikatzen dugu egunero. Azkeneko izpena egitera zuzenduta dagoz jarduera ezberdinak, bale? Eta gainera, oso importantea da, ikasgela kanpoan erakutsi behar direla. Areto nagusian, beste ikastetxetan, orain ikusiko duzu zatitxo bat. Eta denok daukagu leku bat, denontzako dago leku bat. Berdinak, aukera berdinak eukiteak, ez du esan nahi denontzak gauza bera, denok egin behar dugu kantau, denok egin behar dugu bera, ez. Bakoitzak egin behar du, mailakatzen dugu dena, bakoitzak egin behar du, alduena. Eta beti dago lan bat denontzako, antolatzen dugu lana, eta denok parte hartzen dugu. Nire maila hemen dago, bikoiztu egiten badut, onaino joango naiz. Baina nire maila hemen badago, bikoiztu egiten badugu, asko zazbe, gorago joango da. Asuntua da, lan bat, maila bat hartu, eta aurrerapena kontutan izan. Bueno, pues pertsonal eta horbilagotik, orokorrora eta konplexuagora, lehen esan dut moduan. Eta ideia hau ikaslegoaren ezaugarriak eta maila desberdinak errespetatuz. Ikasleen errola. Ikasleak beti jakin behar du, zer egin behar duen, nola egin behar den eta zertarako. Zertarako egiten dut hau. Non, lasai, hau egiteko. Produktu bat ikusiko duzuen. Hemen daukaguz, ensaio batzuk, entzaioak. Ni atzean nago, ez dakit ondek uste emanaz. Hemen izen zen, entzaio bat, ni nagoan guztiz zoratute ja. Ja, eskupaino botateko moduan ja. Eta paro nintzen, ez dara, arazo bat sortu zen. Eta azizidan ez da bairatzen, arazoak hitz egiten konpontan dira. Hori ere sartzen da. Ba ez, lasai, lasai. Bueno, pues, eben, azizidan ez da bairatzen, konpondu zen arazoa, eta ez dakizu ze gauza polit bat atera zen. Bueno, lan proiektuak, ja gure proiektuak, ja klasean sartzen gara, proiektuak zeintzuk dira, zelan antolatzen dugu, begira. Laugarren debeatzen, hautazkoa da, esan dut lehen, iru ordu astero, iru saio, iru talde daukada zaurte, eta 45 ikasle, A eredua. 45 ikasletik, 6 ez dakite erderaz, 6 ez dakite ezer. Beraz, hitz egiten dugunean edo, pues, mi sol, si, si, la. Eta adierazten da horrela, horrela hitz egiten dugu, osea, musikaz. En fin, hiru proiektuak dagoz, aurten, musikando kontzertu bat egiten dugu. Bigarren ebaluaketan zoumi, eta hirugarren proiektua da Playing for Change. Ebaluaketa bakoitzeko. Musikando lehenengo ebaluaketakoa izan zen, kontzertu bat da, oztako azalpenik. Zoumi da musika eta irudiarekin lotutako proiektu bat. Oso lan interesgarria, banda sonorak lantzen duguz, iragarkiak lantzen duguz, bideoklipak, gero denetariko, kantabria infinita, bena bermea Panama,
holako musika zoragarriak jartzen dugu eta bueno, pues proiektuak ateratzen dira. Gero Playing for Change da musika solidarioa. Ze gaur egun beste musika erabilerak dagoz, ez da bakarrik ondo pasatzeko edo, baizik eta lan solidarioa, balorearekin, bale? Bueno, bakarrik antolatuko dut, osea, azalduko dut apur bat, gainetik, lehenengo lana, lan kontzertu bat, zelan egiten dugu. Lan antolaketa, proiektuaren aurkezpena, eguneroko lana, antolakuntza teknikoa, eta ikerketa lana. Begira, lan antolaketa. Hau ez da gure mapa, bai, olako antzeko bat eukago guk. Lan antolaketa, azten da, lehenengo egunean, sartzen gara musikako gelara, lehenengo egunean, kaixo, egunon, kurtso, aurtengo kursorako ongi etorriak, eta esaten dut, bueno, egiten dugu. Kontzertu bat antolatuko dugu. Eta azten dira, bueno, zelan, noiz, eta zergatik, bai, nik ezin dut, bai, eze kanta, bai, eze instrumento, bai, bueno, noiz izango da, bueno. Orduan, nik apukatiatu egiten dut, listo? Sekretario bat ateratzen da, edo sekretario bat, eta erantzun galdera horiek, ja, lan proiektua korputzaia bado hartzean, lehenengo egunean. Eguneroko lan antolatzeko, errepertoria aukeratu behar da, obra bakoitzaren ezaugarriak ere aztertu, eta praktika instrumentala. Guk daukaguna erabiltzen dugu institutoan, daukagun xilofonoak eta perkusio txiki perkusiokoa instrumentuak erabiltzen dugu eta puntu eta ya está. Esteko goia horik, osake horrekin. Gero obrak aukeratzeko oso zabalak dira. Oso gai bueno, danerik sartzen da. Nik beti proposatzen dodaz kontzertu egiteko hiru edo lau, nik proposatzen dodaz eta gero ateratzen dira. Nondik ateratzen dugu? Bueno, pues, iturri asko dagoz, gero azalduko zuedaz. Eta praktika instrumentala. Bueno, hau da la madre del cordero. Danokara instrumentistak, eta, bueno, ezke nire ikasleak ez dara mate etxerako ezer. Dena egiten dugu klasean. Ez daukate lanik oitu darik, ez daukate. Orduan, pues hori da, daukaguna. Asike egunero praktikatu behar dugu, zatitzu bat, eta zeok dakizu hori. Oso ondo zer dan hori, klasean egiten dugu lana. Klasetik kanpo ez dago ezer, lana da. Bueno, en fin, gero internet erabiltzen dugu, klasean daukagu ordenadore bat eta pantalla bat. Atope internet, partiturak ateratzeko, adaptazioak, backing track, bueno, en fin, atope. Soinua, mikrofonoak, erabiltzen duguz. Eta horiek dira gure eguneroko akatsa, erronkak edo, ez? Zeren, bueno, pues, askotan ez dira ondo joaten eta, bueno, pues, hor gabiz. Gero, abesti bakoitzaren informazioa lortzen dugu, musika adierazpen inguruan jarri irekia eta askatasuna erabiltzen dugu, beti. Eta repertorio aukeratzekotan oso interesantea da, ze eure joaten dira beti, pues, hortik, ez? Ez dakit, Beyoncé, bueno, eben gustokoak diren kantanteakaz, beti dabiz. Toleranteak izan behar gara, toleranteak. Gure lana ez da negatiboa ez hori ez edo bestia ez. Bueno, da, konpondu behar dugu apur bat dana. Elkartu behar gara. Denerik erabiltzen dugu, beti sartzen da euskarazko kanta bat. Aurten sartu da lauteiatu, urtero sartzen da emeko kanta bat, euskaraz gainera. Euskaraz sartzen da eta euskaraz abesten dute eta buruz gainera. Dena egiten dugu buruz. Euskarazko irakasleak esaten dute, Amaia, zelan lortzen duzu? Osea, gure klasetan datozenean, bueno, kasi botak euskararekin eta barez, azten dira. Eta musika lortzen dugu, euskara zabezten dute, sentitzen dut, lanak, osea, izkuntzako lanak orduak behar dugu. Zeren, guk, ere, lantzen dugu, bueno, ezke kauza asko lantzen dugu. Ze, bueno, planteamentua oso zabala denez,
hitz egiten dugu departamentu guztiekaz, historiakoakaz, biologiakoakaz, filosofia, testuak aurrera eramateko eta aztertzeko. Bueno, hemen daukagu Ariran kanta bat, koreanos. Sartu zen, aztertzeko, azkenean ezen atera, bai oso, oso ezke koreanoak daukagu zere gure artean. Eta, bueno, ezke oso interesanta da, bai, begira, inork ez du ulertzen koreanos, ez da? Bai, denok ulertzen dugu zen hortak dira. Ezke da, fantastikoa. Esatzen dut, amai, eta zu koreanos dakizu, pues ez dakit, bai, ezke musika, bai, eta egiten dugu. Eta, bueno, eta frantsesa. Abestuko dugun kanta, frantsesa denez, frantsesako irakasleekin, bokalizazioak eta egin dugu frantsesa hobeto egiteko eta abesteko ere. Beraz, kolaborazioak ere hartzen dugu. Kolaborazio guztiak ongi etorriak izaten dira. Bueno, hemen daukazu ez benetako protagonistak, eta ja, arroio bukatzeko, esango zuet, gaitasunak ebaluatzen direla, dena, etengabeko ebaluazioa dela, eta eguneroko lana, da, importanteena. Klasean egiten den guztia, ebaluatzen da. Olako plantillatxota. Aurrerapena, kontrolean, aurrerapena da, importanteena. Zu, non azten zara, zenbat, ez dakit, 18 kanta, bale. Pues, 18, bai, niretzat ezkestira importante 18ak. Zu, bat egin duzu, bai, non dikazi zara, emetik, lurretik, eta bat lortu duzu, perfecto. Lan asko egin duzu, zure lana merezi du. Vale. Bakarkako lana, taldeko lana, parte hartzeko lana, hori gauza guztiok kontutan eukiten dira, eta eguneroko lana baloratzen da. Eguneroko lana izango da notan. Vale. Bueno, orain orduan, eurekaz ikusiko duzue, gure lana zein da. Vale.